Argi itzalak. Bai, bateko kontu hori egia da jendeari oso erakargarri egiten zu ere sortzen ari den erritmo horren ari zentzuten, eta egia da hortan telebistan lan egiten eta ikusten duzu nola luzatzen dan edo distantzia handigoa dela, eta tonu gertuko izatea ere oso eraginkorra da, eta aldi beren iruditzen zait... Tonu gertuko baina barkatu, Anton, netzat txokokeritan erori gabea. Nahi, norbere izkera ere, tartekatzea horrekin, interesgarri iruditzen zait, entzuleak ere dena oso ahots beretik edo jaso beharren, matiz horiek sumatu ditza, baina egia da matizak kombinatzeko ere asmatu beharra daola. Bai. Nik uste esatari badauko hortan ardura bat, iruditzen zait hizkuntza estandar baten jardun behar da, eta gero kolaboratzaileen esku eta beste lizentzia batzuk bat, beste registro batzutan. Guk ahotsa da gure lan tresna, eta guk konektatzen du ahotsarekin, ez irudiarekin, baina nahi personalki irudiatzik asko interesatzen, eta nik irrati ahots bat entzututenen nahi gogoden nire... Zure irudiai? Nire irudiai, nire erara imaginatu, pentsatu nola egongo dan, eta ez, zea markesinetan, inbotente agertu zean bezala. Gertatzen ari da, eta. Bai. Ni horrekin oso, bai, bezala hondik eukiritu eta guandik nahi horretu zitzen, kontrolatzen nala galdutako buruka bat. Hombre, egia romantiko jartze bali matzea, magia galtzen nahi dela. Baina, magia galtzen nahi da leku guztietan. Nik uste dut, pentsatu garana, magiak beste forma batzuk hartuko ditula. Seguro garai bateko romantzek eskutitz bidez hola hartu gana egiten zuen, hartu gana egiten zuen jendeak beste xarma bat izango zula, eta bain WhatsApp sistri batekin aitzea, baina aldatzen nahi da, eta eske gerra hori galduta dago, seguro. Euskera zeingo dut, ez nire etxen bezala noski, baina askotan umorea egiteko, esaterako, nik zerbait modu grazioso batean kontatu nahi dut, mugatzea bat naiz, euskera zurrun eta garbi batea. Zer esan dut, emateo euskera zuzen batek edo euskera jator batek behar du izan zuten. Osea, alderantziz, zenbat eta euskera beratxagoa daukan personak, orduan eta malgoagoa da bere hizkuntza, hizkera, bere forma, osea, azkozen jagardurak lehioki kontatuko du kontatu dena. Askoz ere hizkuntza pobreagoa daukan arek dauka mugatuta hizkera. Nire objektu kutxuna, orain dela gutxi jaso dut, baina denbo oso gutxin oso kutxuna bilakatu da. Irratirako lehiaketa bat zala eta hola promo bat grabatu behar gendun, eta garai hartan hitz pelikulatea berri zuen, oso ahozta zebilen kontua zen. Bai, eta bau izango zen urri ingurun edo, eta karakterizatu ninoen hola, eta orain dela egun oso gutxi izeba batek oparitu dit, beak margotutako kuadroa. Eta gustatzen zait, sekulako kuadroa iruditetelako, oso no margotuta daulako, baina aldi beren nolabait irudikatzeulako irratiaren bilakaera hori ere zen. Zekit, kuriosoa da, irrati esateadik izan da, nola iritsi nahi zen kuadroa batea, ezta? Garai baten irudiei bate garrantzik ematen zitzaionen, hau, pentsa ezina izango zen. Mira, hau da, niretzako, nire ez oso fetitxista, baina hau da, Afganistango gerrak niretzako ditzanen, han nirekin batean jundako korresponsal bate oparik izidan. Eta da nire talismana. Orduan, balin badaukat entrevista bat, oso importantea. Zerrakit oso onduri jartzen hau entrevista bat, o ardura hondikoa, o zerbait daukaztu beharra, o... Ez dakit, behar detene sorte estra bat, beti hau jaztu.